lehenengo hitzaldiari ekingo diogu. Pablo Suberbiolari eskatu diogu lehenengo saio honetan zuekin izateko eta zer egin garrantzitsu bat jarri diegu. Zuek esna jartzea. Ez dauka zalantzarik egingo duela behar bezala. Soziolinguistika klasterrean duen eskarmentutik ezagutuko duzue bereiziki, okerrez banago 2004 urteaz geroztik bertan ari da, ikerlari eta teknikari modura, eta nagusiki bi gairen inguruan edo kokatu du bere lana azken aldian. Bere proiektu eta ikerketak nolabait esatearren hizkuntza ohituren aldaketa da bat, eta bestea, justu ere, eskola giroko hizkuntzaren erabilera. Aurtengo gaiarekin beraz zuzenean bat egiten duten bi jarduera lerro hoietako ekarpenak ere ekarriko dizkigu. Berea da oholtza eta gurea da, hoi bezala, plazerra. Ongi etorri, Udaltopera. Bueno, egunon. Bueno, egunon bertan zaudeten hoi, barkatu. Egunon bertan zaudeten hoi eta ez dakit nun, sarean zaudeten hoi ere bai. Eta, bueno, soziolinguistika klusterretik eta nire izenean ere, mil esker gonbiteagatik, saiatuko gea Pilar Kalzadak esatezun bezala, enkargoari egindako galdera txiki horri aldan ondona erantzuten. Bueno, gaurko saioan editzaldian erabiliko ditut datu batzuk, datuak EAEkoak dira, baina, bueno, horiek kokapen bezala erabiliko ditut. Baina, bueno, prinsipioz, planteatuko ditudan proposamenak, hausnarketak, edo nire asmoa litzake behintzat, edo gure asmoa baliagarrik izatea EAErako, baina, bueno, baitaren Nafarroarako edo iparralderako, naiz eta erabiliko duen abia puntua datutan EAE mailakoa izan, askoz datu gehiago dazkagulako, eta zearen gaurko hitzaldian testua ez dago oraindikan zean, sarean edo antolatzaileen esku, baino bai erabiliko duten aurkezpenean, hainbat lotura daude, erabiliko ditudan referentzia guztiak bertan dituzuen link bidez, ze orrialdetan da onda dena. Horrekin nahiko nuke ere, gehiago sakondu nahi dunak aukera izatea, eta inkluso gauza askotan ikerketa gauza bat esaten dute eta irakurri diteke modu ezberdinetan. Beraz, gure gonbitea hori ere izango litzake, ez da? Norberak ikerketa horiek, datu horiek begiratzea eta bere irakurketa propioak ere egitea, ez da? Dana dela, testu idatzia ere egongo da aurrera. Izenburuari buruz pare bat ohar, edo 3, ni mantendu indet, antolatzaileek ala proposatu zuten, eta gaina egitarauakin eta koherentzi bat du, baina egia da, ni honek idatziko banu ez nukela hola idatziko, 3 ohar ingo nituzke hortan. Bata da hori, ez da, eskolaz kanpo zer eta nola egin behar dugu hobeto, hiztun hobeak sortzeko, ez da. Hiztunak sortu, iruditzen zait ez dela modurik komenigarriena gaiari begiratzeko. Askoz egokiagoa litzake, zer egin hiztun berriak hobeto ulertzeko, haiengana gehiago hurbiltzeko, hiztunak sortu iruditzen zait daukala ikuspegi bat ez zaigun asko komeni lan hauetan, eta partea ahalmen aldetik ere ez dut uste oso realista danik. Baina, ohar hori ingo nuke. Eta gero dago nola egin hobeto. Hobeto egiteko horrela esan da ematen du ezagutzen degula egiten den guztia. Eta ez dela. Orduan, soziolinguistika klusterrean, hainbat zorionez, hainbat jendeekin lankidetzan aritzea, saiatzen, ez dakit, teoria eta praktika lotzen, ikerketa aplikatu, eta bai. Baina ez dugu ezautzen urrundik ere egiten den guztia, ez klusterrean orokorrean eta are gutxiago nik, ez da? Beraz, hori ere, nahiko nuke azpimarratu. Eta gero, azken kontua, lehen
Pilarrek aipatu du hori, ezta? Nik gaur emango ditudan azalpenak, erabiliko dituan datuak, batez ere daude lotuta klusterraren inguruan indako 4 ikerketekin, batetik Arrue, Aldaitz ikerketa ildoa, baita ere gazteak euskararen eszenatokian, eta baita ere euskara kirolkide, D-ereduko kirola. Baina hor, salto bat dago. Gauza bada ikerketa batek ematitun emaitzak, beste gauza bada emaitza batzutatik egiten dugun irakurketa, eta hor, irakurketa bat baino gehiago egin ahal izaten dira beti, eta oraindik eta salto handiagoa dago, hortik esatera, behin esan da, gure ustez hau da gertatzen ari dana, zer egin beharko litzake, edo zer da lehentasunez egin beharrekoa jakinda indarrak mugatu diala. Orduan, bi salto horiek garbi utzi nahi nituzke, ze ez du ikerketa batek zuzenean esaten inoiz zer egin behar dan. Orduan, ausardi puntu batekin, eta erantzunkizunez ere, klusteretik uste tokatze zaigula, dakigun arte, guretik proposatzea, ezta? Eta hortik egindako ariketa da. Baina jakinda, salto horiek daudela tartean. Galdera da eskolaz kanpo zer eta nola egin, baina eskolaz kanpo zer eta nola egin zuzenean sartu horretik, emango ditut, esaten dugu, eskola bakarrik ezin du horren inguruko 5 erreferentzia emango ditut, erreferentzia laburrak izango dira eta asmoa dute kokatzea. Hori da lehen esaten duna, EAeko datuak dira, eta asmoa ez da horietan sakontzea, gero, por supuesto, galderetan edo sartu gaitezkena izan ezkeo, baina gehiago litzake eskolaz kanpo udalerri batean, mankomunitate batean edo aldundi batean edo egiten den lana planifikatzeko, diseinatzeko, amesteko garaian nondik abitzegean, eta ze gabezi dauden gaur, por supuesto ze lorpen ere. Normalian olakotan gehiago hitziten dugu gabezietaz, baina atzo asko aipatu zen ere, eta nik uste gure buruari esatekoa dela ere, urte askotan gauza asko egin diala ondo. Orduan 5 referentzia emango ditu, baina modu laburrean. Hau da lehenengo referentzia, guztiak emango ditutola, ikusten duzu hemen grafikoko bat, hemen dago PowerPointean linka, ze horri aldetan dagon, ze landan, orduan sartu zaitezkete bai referentzia konkretu hortara eta lan orokorrera noski. Hemen dakagu 2000 EAeko datuak, 2011-17, bilakaera, eskolako erabilera orokorrarena. Eskolako erabilera orokorra kalkulatzen dugu 4 egoeratan jasotzen dugu ikasleek ze erabilera aitortzen duten, euskara gaztelania eskala batean, eta hortik kalkulatzen dugu erabilera orokorra. Erabilera orokorrarek adierazi nahi duna da, eta konpuesto bada, ikasle bat eskolan dagon bitartean, dagon denbora guzti hortan, berak hitz egiten duna. Zen neurritan dan, euskaraz ego gaztelaniaz. Hau da, euskaraz hemen 0 eskala batean jarrita da, 0,70. 0 litzake euskaraz ez dula ezer hitz egiten, berak aitortutakoan arabera, eta 100 izango litzake aitortzen dula eskolan dena egiten dula euskaraz. Irakasle egiten dienean, irakasle gelatik kanpo, jolaslekuan, eta bar. Hori da, grafiko hau irakurtzeko modua. Eta ikusten zuen, idea orokorra, zein da, 2011-tik 2017 EAen, aldaketa hondirik ez dago, erabilera orokor hortan, 11-tik 15-era goranzko joera apal bat edo zeon, eta 15-tik grafiko hontan ez da asko apreziatzen, datu zehatzetan bai, eta gero ikusiko dugu, hasi zan somatzen beheranzko joera bat, 15-tik 17-era, lehenengo txosten hortan, hau da Arrue txostenetan oraingoz azken argitaratutakoa, eta hor hasi zan, ikusiko da hurrengoan, hau baieztatzen da noez, gero ikusiko du baieztatu dela. Hau da lehenengo referentzia. Bigarren referentziari buruz atzo asko hitz egin zan. Iñaki Bien da Joseba Ibarretxe lankideak hor ikustitut, uste oso ondo esplikatu zala, D-eredua zenbat aldatu dan, eta ze transformazio sozial gertatu dan hor, eta galdetuko bagino, irlandez bati galdetuko baligu, ze lorpen dan hori sozialki, ez da, D-eredua nagusitu izana, lehenengo urtetan behintzat borondatezko bezala, edo hautazko planteatu zanean. Gero beste gauza da, gaur egun igual ez dela hain autu librea, ez da, baina urte askotan izan da, ez da, orduan, baina,
D eredua asko aldatu da, eta gaur egungo D ereduan, batez ere azken urtetan, hazi da nolabait alderik erdaldunenetik. Inkorporatu dira zonalderik erdaldunenetatik, familiarik erdaldunenetatik, euskaratik urrunen dauden poblazioak nolabait batu zaizkio D ereduari, eta beraz, gui arro ikerketan gertatzen zaigu, D ereduaren bilakaera datutan. Ojo, datueko esatute, baina eske, aztertzen aizean hori aldatzen nahi da, desente gaina, orduan, bueno. Ez hainbeste 11tik 17ra, baina hartuko bagenu 80tik honea, D ereduaren datuen bilakaera egin dezakegu, baina eske, hor barruan dagoen errealitatea asko aldatu da, ezta? Bueno. Zertzela da mailan aipatuko ditut, gero amaieran nahi baldin bazue hauetako edozein gaitara bueltatu, ez da nire proposamena beintza gai nagusia, gero bestetan sartuko da, baina bueltatu gaitezke. Bueno, hirugarren erreferentzia, berriz ere Arrueko 11-17 txostena da, eta han horrela esate genuen, ezta? Badaude arrazoia pentsatzeko hainbat eremu eta ikastetxetan irakasle eta arduradunentzat D ereduaren baitan ikaslei euskerazko ingurune eraginkor bat eskaintzea zailago suertatzen ari dela edo gero eta zailago suertatzen ari dela azken urteetan. Eta beraz, zabaltzea komeni den hausnarketa bat da nolako osagarriak, indartzeak edo baliabide berriak behar diren zailtasun horiek orekatzeko, ezta? Bueno, guk hori aipatzen genuen 2017ko txostenean, uste dut, hori areagotzen ari dela, eta, aurtengo atzo aipatzen zuten bezala Iñakik eta Josebak, D ereduak behar ditu hainbat indartze eskola barruan, eta udaltopeko aurtengo gaiak argi adierazten duen bezala, behar ditu beste hainbat eskolatik kanpo. Orduan, ez da berria, hor gabiltza, eta nik uste udalerri batean, edo mankomunitate batean, politika berriak, ideia berria lantzeko garaian, iruditzen zait idea hauek presente eduki behar diala. Eskola ari da lan bat iten, baina lan horrek bere mugak argi adierazten nahi da azken urtetan. Bueno, beste referentzia bat, berriagoa. Arrue lehen esan dizuet, 11-17koa da argitaratutako zabaldutako azken txostena, 11-19ko oraindik ez dago zabalduta, baina ISEI-beik, hezkuntza sailak bai zabaldu zituen 11-19ko datu orokorrak, ez analisi guztia guk egiten dugun aldagaikata bar, baina bai datu orokorrak, hemen guk 0-100 erabiltze dugun eskala, dago 1-5 eskalan jarrita, osea, 1 izango litzake euskerazko erabilera 0, 5 izango litzake euskerazko erabilera 100, baina inporta zaiguna kurba da. Eta gainaz gea, momentu honetan ere, hemen sakontzea sartuko, inporta zaiguna hemen da, hemen ere, kasu honetan ere, hemen da kasu da, txostena eta horri aldea eta dena. Marra gorria da, lehen aipatzen izuen, eskolako erabilera orokorra. Eta hori kalkulatzen dugu, 4 erabilera hauetatik. Nola egiten duzu ikaskidekin gela barruan, nola jolaslekuan, nola egiten diozuzuk irakasleari gela barruan, nola egiten diezu irakaslei gelatik kanpo. 4 horietatik marra gorri hau kalkulatzen dugu. Eta ikuste duzue, 2019tik, osea, 17ra hasi zen tendentzia pixkat aldatzen, hori konfirmatu da eta areagotu. Bai LH-en eta bai DBH-en. LH-en, ez zaigo inporta hauen, gero nahi bazo galderetan sartu daitezke, baina ez da importante hauen 2 puntu jetxidan edo 4 jetxidan. Kontua da, lehen esate genduna, muga horien arira eta 1000 faktore batuta, eskolan sistematikoki modu berean neurtzen dugun erabilera orokorrak, 2015-tik beherantzko joera bat hartu dula EAEn. Hori da, momentuz, gaurko gaian, inporta zaiguna. Eta 5. erreferentzia eman nahiko nukena, hau desberdina da, hau ez da klusterrak egina, baina nire ustez interesgarria da. Usteet gai hauetaz ere, hitzein irakurtzea komeni zaigula, nik honen berri jasonu Xabiera Ierdiren bidez, klusterreko azkenengo jardunalditan Iruñan aipatuzun,
eta da Paco Lunari egindako elkarrizketa bat, Gonzalo Larruzeak bere blogean egindakoa. Paco Luna da Isei Ibeiko zuzendari izandako hainbat urtetan, eta ja uste erretiratua daola, bakizte jubilautakoan gauzak askeago edo esaten diala askotan. Eta nik uste hemen elkarrizketa honetan gauza asko daudela nahiko aske esan da, eta oso retratu interesgarria egiten dula, gertatzen ari danaz, bere lorpenekin eta bere gabeziekin. Eta uste aintzat hartzekoa dela, bestea beste esaten du, ez dio bere kezka nagusia ez da hizkuntzan erabilera guretzako dan bezala, edo euskararen erabilera, baina bai poblazio bezala EAen ze transformazio gertatzen ari dan, eta horrek nun ditun indarguneak eta nun ditun konpondu beharrekoak. Eta aipatzen du, klaro, euskara ikasketa hizkuntza baldin bada, eta ikaslegoaren parte garrantzitsu batek hizkuntza horren jabekuntzan gabezi kontrastatuak baldin baditu, pues hay problema bada. Eta problema horri erantzun behar zaio, 1000 alegin iten nahi dira, aurretik eta atzet modu askotara horri erantzuteko, baina, behintzat ez dut uste sozialki hau lau haizetara zabaltzea komeni dani, baina uste lan tekniko bat egiten du jendeak jakitea komeni dala, eta hortaz hausnartzea, eta komentatzea, eta soluzioak bilatzea, ze, hemen asmatu, amestu, eztabaidatu eta egin behar da, orduan, foroa bere uste hortarako dala. Orduan, beste referentzia bat. Eta, aipatu ditut bost, baina hau propina da. Hezkuntza eredu eleanitza badakit, hau baino askoz kontu serioagoa dela, eta ahalegin asko egiten diala, baina uste dut lan hontan eta atzo esatezan, izearen kontra egiten da lan bada hau, eta uste dut humoreare ez dela bide lagun txarra, eta uste dut hemen Unai Iturriagak edo Zugazartek, ondo asmatu zula bi hitzetan halako auto, ez dakit ez, gure buruaz parre edo ironia pixkat erabiltzen, ez da. Eta uste egia dela, esan nahi dut, aigea, bai, herri erro oso zaharrak dituna eta baina 21. mendean, Europan, mendebaldeko gizarte, kapitalista, postmoderno, zea batean, eta pentsatu nahi ditugun politikek, praktika berriek, proposamenek, arrakasta izango dute, kontestu hortan, flotatzen baldin maute, bestela ez. Eta ostun, gurasoen kezkak hor daude, inglesa hor dago, oso garrantzitsua da, eta bar. Eta euskerak behar du bere lekua kontestu hortan, orduan. Humorea behar dugu, baina kontua bak ere hor daude. Horraino, kokapen modura edo eman nahi nitun boste referentziak, eskola bakarrik ezin du hori nola retratatu edo laburtu ezakegun, ez da? Nola hitzengo daun eskolaz kanpoko erabileraz, beste bi referentzia emango ditut, kasu honetan zuzenean eskolaz kanpoko erabilera zenbatekoan erakusten digutenak, kasu honetan ere EAEkoak. Hemen dakazute aldagai baten grafiko bat, guri arrueko analizitan aldagai hau asko gusta ezaigu, joko asko ematen durako eta asko adierazten durako. Eta honen atzean dagoen galdera ikasle egite zaiena da, zein hizkuntzetan hitz egiten duzu eskolaz kanpoko ekintzetan. Zehaztu gabe, ze ekintza dan, eta, gauza korrelazio askotan lehenengo atatzen zaigu, lotura hainbat dauzka, oso adierazgarria da. 17an izan genuen utxunea, etzan jaso, eta berreskuratu zen 2019an, eta, kasu honetan ikuste zuen hemen ez dago linkik, eta ikuste zuen argitaratu gabe, ze hau bai dago, hezkuntza saileko lankidekin adostuta, baina gaurkorako nolabait txostenetik lapurtuta, irutzaitelako azken datu amatea edo aldan berriena, interesantea zala, kasu honetan. Baina ikuste zuen, horrela galdetuta eta 0 eskala batean, nun 0 izango litzaken eskolaz kanpoko ekintzetan dena gaztelaniaz edo beste hizkuntza batean egiten dut, eta 100 izango litzaken euskaraz kanpoko ekintzetan dena egiten dut euskaraz, ikuste duzue
LH da urdin iluna, eta DBH da berdexka edo. Ikusten dezute, hemen ez dagoela lehen eskolako erabileretan ikusi dugun bilakaeran berdina ez da, kurba ez da berdina. Iaia, DBH-en neurtu degunetik, 2011-tik, iaia maila berean nago, hor, honeko 25 baitan, eta LH laun altuxiago, eta inkluso 2015-tik badago igoeratxo bat, 37-tik 40-ra, hau referentzia mailan komeni da, baina, azken finean daukagu, erabilera bat eskoloz kanpoko ekintzetan, nolabait laburtzeko eskolakoa baino bajuagoa dana, baino etxea baino handigoa, hor tartean. Gero kontua da, hau balego banatuta, gehien behar dunari, gehien emanez, basleak hain datu txarrak, baina ez da hola. Hau da, euskaraz eskolaz kanpoko ekintzetan nun egiten da gehien? Pues tonalderik euskaldunenetan, etxetik euskaraz gehien dakitenen artean, dabar, hau da. Modu natural batean banatuta. Euskaratik urrunen daudenak, familian ez daukatenak, lagunekin ez daukatenek, pues neurri handi batean eskolorduz kanpo ere erderaz egiten dute. Beraz, desorekatzen zaigu. Orduan, datua bada, orokorra interesantea da, baina gero banaketa ere bai. Orduan, referentzia modura hor utziko dugu. Baina irakurtzeko garaian, ez dugu, bai, 140 da, baina 140 ez da sestaon. 140 izangoa, Tolosan izango 150, baina, gero nahi batzu esartuko da, gehiago. Eta bigarren erreferentzia bat, honek zugazartekin badoka lotura gehiago, hemen galdera ez da lehengoa, hau bai dago 11 txostenean, ikuste duzu, hemen galdera da, hau isseik sartu zuen 2015-tik aurrea, eta zan, galdetze zaio ikasleari, asteroko jardunean, zuk eskolaz kanpoko ekintzetan, zenbat ordu ematen dituzu, euskeraz, gaztelaniaz eta inglesez. Auskalo ere, galdera hori da, beste gauza bada, 9-10 urteko LH lauko ikasle batek, zer ulertzen duen eta zer erantzuten duen. Baina, hola planteatuta dago, eta ez dugu inungo irregulartasunik aurkitu datuetan, da beraz pentsa daiteke, ongi ulertzen dela, eta hemen ikusten duzue, ez du bat ere egiten da urdina, ikusten duzue LH lauko ikasletan, hau da, ezkerreko hiru zutabeak, ikusten duzue LH lau, euskera, gaztelania, inglesa. Bueno, ikasle, 9-10 urteko ikasleek, hori ez, euskeraz eta gaztelaniaz egiten dute, inglesez baino gehiago asteroko jarduera horietan, ez dakigu ze jarduera dian. Baina ikuste duzue, DBH-en adibidez, 10 ikasletik 6 EAen bataz beste esaten dute astero gutxienez 2 ordu emate dituztela inglesezko jardueraren batean. Suposatzen dugu, ez dakigu, ikerketan ez da esaten, asteroko akademia, inglesa ikasi, pentsatzen dugu futbola ez dutela inglesez egin. Baina hori ez dakigu. Eta gainera, datu hontan adibidez, 15-tik 17-ra egontzan hazkunde potolo bat. Beraz, alde batean hau eta bestean hau. Hau da, DBH-en 10-tik 6 esaten dute bataz beste EAen, astero euskarazko jardurarik ez dutela egiten. Bat ere. Eskolaz kanpoko ekintzetan. Bueno. Eta honekin iritsi gara, hau izango litzake, nik buruan nun kokapena edo pixka bat galderari erantzuten hasteko, zer eta nola batez ere egin eskolaz kanpoko galderaren bigarren zatia utziko dut debaterako. Hiztun hobeak sortzeko, hobeto ezautzeko, hobeto ulertzeko, gehiago hurbiltzeko, baldintza sortzeko, hori nahi bazue gero galderetarako edo. Baina, kokapena hau da, eta beha sartuko geha hemendik aurrea, zer egin da batez ere, nire proposamena gaurkoa, nola egin edo nola egite hortan, gure ustez, dakigun arte edo bintzak klusterrean manejatzen duen informaziotik, zer hartu kontuan edo nun jarri, ez dakit, ez? Oie diseinatzeko garaian buruan nun jarri edo, gure proposamena bintzat. Lehenengo zer egin. Zer egin laburtuko dut diapontan, eta hemendik aurrera dituko naiz batez ere nola egin hortan. Zean, badago hemen ikuste duzu referentzia, gazteak euskararen eszenatokian lanetik ateratat dago hau, aipu hau,
baina beste hainbat lanetan ere modu batea bestela adierazi da hau. Bueno, azkenik, esaten du, eta hau da, txostenaren azken ondorioak horrela bukatzen dira. Azkenik, eta beste zeren gainetik, argi ikusi dugu hizkuntz gizarte egitura zabal eta sendo baten beharra datozen belaunaldien erabilera mantendu eta onditu nahi badugu. Ezagupena ez da erabilera bilakatuko egitura hori gabe. Eskolatik kanpo gazteen euskararen erabilera sostengatuko duen egitura hori gabe. Bueno, hitz askokin esan daiteke, baina nire ustez aipu honek oso modu sintetikoan laburtzen du behar handi bat, eta da eskolaren lana osatu egin behar dela. Gero eta garbiago dago, eskolak oinarri ezinbesteko bat jartzen dula, atzo esatezan hori ez, bi hizkuntzak ondo dakizkiten herritarrez osatutako gizarte baterantz, eskolak ezinbesteko lan egiten du, baina gabeziak ere nabarmena dira. Orduan, zer egin, nik uste bat potoloa, adar asko dauzkana, arlo askotan gauzatzen dena, eta hau da, behar da antolaketa egitura esaten danean, hemen ni behintzat ez dut ulertzen erakunde bat edo jarduera bat baizik. Geruza bat, hau da, eskolako lana osatuko dun eta euskerazko erabilera erreala ahalbidetuko dun antolaketa jardute bat behar da, por supuesto hortan, ere ez geha utxetik abitzen, baina gauden errealidadean oraindik zer hobetu izugarri dago, ezta? Orduan, atzo goatzen naiz Iñaki Biainek ekarrizun zeako 82ko legearen aipamen bat, eta zan benetan erabiltzeko adina menperatuko dituztela euskara eta gaztelania. Benetan erabiltzeko adina. Nik uste hori, seguna legea idatzi zanean, hizkuntza gaitasun aldetik behiratzi zitzaion, nik uste behiratu behar diagula, aldi berean, gaitasunetik, eta erabilera aukeretatik. Benetan euskara erabiltzeko adina dakite daukate gaur egungo EAEko, zer esanik ez, iparraldeko eta Nafarroko poblazioaren ehuneko nagusiak, izan da, gabezi asko lortu da, asko aurreratu da, baina iruditzen zait zer egin hortan, dagoela, eskolakoa bezain garrantzitsua, baina horri jarraipena emateko lan handi bat dagoela egin beharra, eta ez puntuala eta halako klubetan, baizik orokortuko da lan bat. Eta sinergia sortuko dituna, eta ikasiko dana, eta bidea probatuko dituna, baina horren beharra nik uste azpimarratzekoa dela, eta hori transmititu nahi nuke idea nagusi bat bezala. Hori da behar soziolinguistiko orokor bat orain. Urgentea esango nuke, baina hemen ez da larritasuna, hizkuntza gutxitu baten lanetan dena da urgentea. Baina nik uste lehentasuna markatzen hasita, hau dela potolo bat. Eta nik uste, ni euskara teknikari banitz herri batean, edo eskualde bat, nik uste lan nagusietako bat hau dela. Ez nuke mugatuko 12tik 16ra, ze 12 urteko, 10 urteko ume batek oso ondo irakurtzen du zer gertatzen den hizkuntzekin gizarte horta, eta zer daukan balioa eta zer ez, eta nun erabiltzen den gauza bat nun ez, eta nola jokatu behar da. Ikasiten du, egunero ikusten du lako. Eta ikusten du bere gurasoa zituten, da osabak eta bestiak. Orduan, nik uste ikuspegia zabalduin behar dela, naiz eta gure harreta hor egon. Baina hori da, dakagun, nik uste behar handi bat, orain arte euskararen alde, EAEn eta beste lurraldetan egin dana, seguna beste lurraldetan ez hain modu deskaratuan, baina EAEn adibidez, jarrita dakazu ez, modu desorekatuegi eta isolatuegian dago eskolaren menpe. Osea, gizarte euskalduntzea eskolaren kontua da eta etorriko da, hortik etorriko da iztun berriak. Soziolinguistikoki, bai, oindala 40 urte, baliozteke, baina nik uste, 1000 evidentzi ditugula hori oso partziala dela ikusteko, ez da, ulertzeko. Orduan, bestela, hori modu orokortuan eta indartsuan egitez bada, denok ezagutuko du jendia, es que yo euskera, no sé, porque es que a mí no me tocó, o sea, a mí, cuando los modelos y tal, a mí me tocó el modelo A y tal, y yo ya no, pues ya me quedé ahí. Pues gaur egungo belaunalditako asko, esango dute, bueno,
pues, euskaraz edo ordera, esango du, pues, a mí me tocó una época en la que yo, bueno, euskara, bai, jakin nun, ikasi nun, pero yo no podía usarlo. Osa, nik ez neukan aukera errealik hori erabiltzeko. Orduan, hor geratu zait, hor daukat, momentu puntualetan eta behar premik larrietan, edo beharrezkotan, edo komeni zaitenetan, gero sartuko gara, erabiltzeko, baina, euskaraz dago nire bizitza barruan, ez? Orduan, hori ebitatu nahi badau, nik uste lan handia hor dagoela egiteko, eta modu askotara egin daiteke, eta agente guztia behar dira, ezta? Bueno, eta baita ere, nik uste dut, lan honek daukalatzo hitzen ere berdintasun aldetik, ezta? EAEko, Euskal Herriko, haur eta gazteek, ze eskubide dute bi hizkuntzetan askatasuna ukitzeko, hitzeiteko, ez? Zaten dugu, hizkuntza berdintasuneko, bueno, erreala da hori, nik uste halako lana ez bada modu indartsuan egiten, parte bat ez dela erreala. Poblazioaren parte handi batek ez dauka aukera errealik euskaraz egiteko. Gaitasunean gabezia daukalako, bere inguruan ez daukalako, eta orduan berdintasuna hor ere, gertatzen zaigu desorekatua. Bueno. Bueno, aurrea. Hori izan zer egin, eta guain hemendik aurrea bukatu arteia haituko naiz, zer egin hortan, nola egin, gure ustez, kontutan hartzeko erreferentzia, klabeak, ideak eta bar. Bueno, hemen da bat, dereduko kirola, goatzen naiz hemen 2006an Jon Emiren da biok haitu ginen esplikatzen zer egin asmo gendun. Bueno, uste, bideo hortatik egin dela lana, eta hemen ekarri izkizuet, hori ere linka hor daukazue, lan hortan aterazan ondoriotako bat zan, eta zer egin horrekin zuzenean dago lotua, esaten genuen, bueno, hiztun osoak, euskal hiztunak sortzeko erantzukizuna zara, eskolana bakarrik. Kirol klub batek, realak, atletikek, berdintzait, Eibarrek, ozein herritako klubak, ez dauka erantzukizun sozialik hortan? Ez dauka? Baldima da helburu sozial adostu bat, eta eskolak ezin badu, esaten badu nik ezin dut bakarrik, ez da, besten erantzunkizuna ere bere alea jartzea, eta eske kiroletik adibidez, asko jarri liteke. Osa, kirolak eman diezaioke iztun horiei eskolak ezin diena eman. Beste bizipen batzu, beste erabilera mota bat, beste... Orduan, gustator lan handia dagoela egiteko, bueno, hemen konkretatu zean hainbat idea, hor dazkazute, honea ekarri ditut bi, bata idea bat da hori, kluben egitekoa euskararentzat ingurune babestua sortzea, haituko beha hortaz, sakonago, eta bestea, gazteen hizkuntza jokaera taldearekiko konpromisoan kokatu. Nik uste eta ere klabe interesantea dela. Atzutan esate, gazte hori euskaraz bakite, baina ez dut egiten. Izango balitz bezala kapritxo personal bat. Edo, ez dakiz ze gertatu zaio. Pues gertatu zaio bestea beste, beak iten duen irakurketa sozialean, ez zaio komeni. Edo ez zaio ateatzen, edo dana dela, baina kasualidadea ez da. Orduan, adibidez lan hontan egitezan hausnarketa bat da, ez eskatu gaztei modu personalean egitea frente arau sozial bati. Hori ez da gertatuko. Eta orain heldu gehan, edo planifikazioan gabiltzanok, gaztek moduan kokatuta ere ez genuke egingo. Hortarako, babes berdezu, gorputz berdezu, etzea, zu haizearen kontra. Bueno, pues planteatu nahi bazu, ez da gertatuko. Orduan, hemen adibidez aurkitu zen modu, bueno, interesante bat, ikusi zana ikerketa ekintza intzanean taldeekin, eta zan, gazteek adibidez adin hortan 12-16an, konpromiso oso potentea eta sentimentu oso potentea daukatea adibidez bere kiron taldearekiko. Askotan esate zuen, bueno, ez dakit bere familia baino gehiago inporta zaien, baina asko inporta zaie. Konbokatorian sartzea odez, asko inporta zaie, taldean norbaitekin liskarra ukidoen odez, asko inporta zaie, entrenatzailea berari buruz daukan iritzia asko inporta zaie, bere bizitzako, hau da, tema, kuidao. Orduan, hor ikusi izan laneako aukera bat, hizkuntzarekiko konpromisoa kokatu talde konpromisoaren barruan. Por supuesto, beraiek ematen dioten formaren arabera. Haien esku utziz, baino planteatuz, eta kokapen bat hori izan daiteke, ezta? Taldearekiko daukazun binkulo hortan, hausnartzea taldean, ze leku nahi dugu euskerak izatea gure kirol jardueran, nahi dugu ukitzea ez, eukidezak eguen daukana baino gehiago, nola sentituko ginake, hau da, hori da laneako esparru bat, proposamen honetan esaten den bezala, eta nik uste nabarmentzekoa dela. Zergatikan esaten da ingurune babestuak sortzea?
Bueno, aipu bat ekarriko dizuet hortarako ere, berriz aipatuko dut, Iñaki Biainak atzusatezuna, haizean kontra da. Esan nahi euskara erabiltzea, presio sozial bat dago, hainbat momentutan euskara ez erabiltzeko, edo euskara erabiltzeak zama bat ekar dezake. Jaime Altunaren referentzia bat da hau, hemen dakazut bateko artikulua, eta hola esaten du, ezta. Labur bilduz beraz, hizkuntza bat hitz egiteak talde edo tribu baten partaide bihurtzea dakar. Gure ikerketan aztertutako kasuan, euskara Zurriola ikastola Donostian dago, ikasleen talde identitate ezaugarri litzateke, baina etiketa hau arazotsua suertatzen da euskara ez delako adin horretan prestigioa duen hizkuntza. Eta azpimarratuan egia da, eta Zurriolako nerabeen artean etiketa honi uko egiteko beharra sentitzen dute beste praktika komunitateetan era egokian agertu ahal izateko. Nire ustez, realitate hauek palpatzea ikerketa bidez jasotzea oso zaila izaten da, eta lan hau oso txikia da, lan etnografiko bat da, Zurriolako gazte batzukin nintzana, baina nire ustez oso adierazgarria da. Eta beste hainbat ikerketa ingo baginu, ze heldu euskaldunek ez du Bilbon, edo Donostin, edo Gasteizen, edo Iruñan, edo herri txiki batean, uko egin bere euskaldun etiketari, ez zitzaiolako komeni, segun ze forotan euskaldun bezala agertzea, galdu itezulako horrekin, edo inpresioa zeukalako galdu intzezakela. Orduan, nik uste zer egin eskolaz kanpo lantzen ari ganean oso presenteuki behar dela. Ze, eskatzen egia batzutan prezio bat paga arazten duen zerbait, eta segun nola antolatzen duen, euskaraz egiteak ez dauka preziorik edo kalterik, baina segun ze goretan bai. Eta nire ustez, teknikari batek asko, pentsatu behar du horri buruz, ze egoeretan badauka eta zeinetan ez dauka, edo nola planteatuta hau ez luke ukiko gazte horientzako. Ez? Bueno. Beste bi elementu, nire ustez ere laneako kontutan hartzekoak, hemen dakazute Edu Apodaka hemen egontzan 2013an, eta, nire asko gustatzen zait, esatezun zentzugintza, ez? Euskararen aldeko sustapenaren lan klabea da zentzugintza. Praktika aldaketa baten klabetako bat da partaidentzat zentzu aukitzea. Zentzuek ez badaka oso polita, ez dugu ingo. No flota, esan nahi etzai guateratzen, hau hola planteatuta ez daka fusterik, ez du. Claro, ez dago formula magikorik esateko zer dun zentzua eta zerrez, baina uste dut usaimena eta horri begira jarri behar dugula. Eta horregatik esaten nuen leheno, iztunak sortu baino, igual gaur egungo iztunak hobeto ezagutzen saiatu. Ze hortara hurbildu nahi dunak, egin behar duen lana da, ostras, hauei horrela egin da gustatuko zaia? Hauentzat egingarria izango da hori? Bueno, nik uste klabe oso polita ematen dula, hizkuntza praktika berri batek zentzua behar du partaidentzat, guk antzera esaten dugu aldaitz ikerketan adibidez, eusle metodologiakin, juten galeku batea, esperientzia bat iten dugu. Esaten dugu gu gure ondoriotan, talde erabakiak zentzua ematen dio euskaraz bihartik aurrera hasteari, eta emaitzetan ikusten da, eta jendeak esaten dugu, eske, bilera ingendun, adostu gendun, eta horren arira, ni izan naiz eusle modu, sostenible batean. Esteraz du niko. Zergatik? Atzo baita, atzo ez, eta gaur bai, zergatik? Egoaizeak eman ditelako? Txorua naiz, txoratu naiz? Denok behar ditugu pistak, besteek zeren arabera jokatzen duten, da orduan, zentzu hori eraikitzea eta, kasu askotan, negoziatzea, partaidekin negoziatzea da, nire ustez, beste klabe bat lanerako. Zentzugintza eta gero agentzia, hor, jarri zuete referentzia ere, klusterreko jardunaldiak egin ginunean, gero eskatu zieten zea bat, jartzeko eta artikulo badago hor ikasin, zein norabidetan jardun, gaurko idea batzuk bertan badaude, 2021 batekoa. Eta hor aipatzen nuen agentziarena, ez da? Nik uste zentzuakin oso lotua dagoela da, nahi dugu jarduera batean hizkuntzoiturak edo praktika berri batzu, zein dator hori proposatzea? Oso importantea da. Eta nola dator? Noren ekimena da? Horregatik ez talde batean planteatzen da eta haiek landu duten nola ingo duten, edo norbaitek esan du hori euskera zin behar dela. Atzo, uste bingen zupiriak esatezula, Bilbon ez dakiz eta entrenatzaile esan zai euskera ziteko, baina horrekin bakarrik ez da nahikoa. Por supuesto, ez da nahikoa. Zein da entrenatzaile hori, ze bizipen ditu, ze hizkuntza errestasun du, ze harreman du haiekin, euskaraz egitera pasatzeak nola aldatzen du
partaide horiekin edo jokalari horiekin duen harremana, tabar. Orduan, agentzia hor ere klabe da. Nor da aldaketa hori sustatu duna, nor jarri du mai gainean eta nola jarri du. Bueno. Bueno, bukatze aldera ja, lehen esaten gendun babesaren beharra, nik uste kontzeptu oso interesgarria dela hemen, lehen aipatzen duen dereduko kirola bihurtu da. Perfecto. Dereduko kirola jarraitu du lan hildoak eta euskara kirolkide bihurtu da, lan hori iten egia klusterrean EHUko ikerlari, Jon Emiren da Jaime Ordazkazue, baina, Ekilink sarearekin, sare zabalagoa da, eta hor, hemen dakazute bat aldizkariko artikulu bat, babesguneak. Guen ikusiko du pixkat ezaugarri nagusiak, nik uste lan berri hauetarako, zer egin hortarako eta nola egin hortan, nik uste klabe oso polita daudela, babesgunearen kontzeptu hortan. Hainaiz bikin da, batzutan aurretzet hemengoa, bestetan orkoa. Bueno, babesguneari buruz, izenagatik ematen du gune bat dela, baina ez da gune bat bakarrik. Badu lotura arnazguneakin, baina ez da arnazgunea, hori irakurtze bat ikusten esplikatzen duten nola sortu zen kontzeptua eta bar. Babesgunea prozesu bezala ulertze dute, dauka lotura feminismoarekin eta safe spaces, baina hemen ezaugarri nagusia bakarrik aipatu ditugu. Eremu seguru bat, hiztun gisa entrenatu eta hain neurtua eta ebaluatua izan gabe, epaitua izan gabe. Hainbat ikerketetan ateatzen da, eske hor ez nintzen epaitua sentitzen, klabe. Gure euskararen historia hauetan, badakan nolabaiteko gaitasuna, ez nago oso entrenatua, noiz egin ahal izango dut eta norekin eta nola euskeraz, epai zorrotz bat jaso gabe. Lekuak mugatu dira. Hainbat lekutan jasotzen da epaia eta egurra gaina. Patutia, erdera hemen dakate. Esan nahi dut, ikusten hori kultura soziolinguistikoan txip aldaketa desente behar degula. Orduan, babesgunearen kontzeptuetan hau azpimarratze dute Jon Emiren, Maialen, Jaime eta hauek, ezta. Taldea, babesgune gisa, probarako espazio bezala, zaurgarri agertzeko aukera, hau da, eske jo nesto euskera, zure debilidadeak agertzeko aukera daukan talde bat. Ustez, klabe ere, egongo egoeran, bestela, ze agertu behar deu, seguro, ondo inten deuna bakarrik, oso ondo. In Spanish, eta jazta, sako el problema. Esan nahi dut, oiturak nahi baldin baditugu aldatu, nahi baldin baditugu kauze berriak iriki, eman behar dizkiogu aukerak eta eraiki egin behar ditugu lekuak nun hiztun horiek ez dian epaituak sentituko. Eta lortuko dugu edo ez da erresa. Baina nire ustez aleginak hortik joan behar du, ezta. Ez da une hori euskeraz egiten den leku bat, babesgune bat, gaztelania ere presente dago, baina euskerak garrantzia dauka, baloratua da, gazte horiek somatze dute eskemen euskerak importantea dauka. Ez du esan nahi dena euskeraz ingo danik, eta hitzei dino retorriko esatea izu euskeraz egin, hori ere importantea. Baina somatzen dut garrantzia daukala, eta hemen sentitzen naiz egiteko, aki ja me sale, ez? Hemen bai, ez? Hori bilatzera nire ustez klabe bat. Eta hizkuntza praktika birpentsatu, taldean negoziatu, eta ikerlariek hauek esate dute, lan hontan klabe bat da, egoera horietan, badago aukera gaztelaniatik euskerara muda gertatzeko, zuk esateko, proba itera, edo ere montan hasiko naiz euskeraz, neurri batean edo era bat. Hori da interesatze eguna uste. Eta ja bukatzeko, azkenengo diapoa, nahiko nuke bukatu eginaz, hiztuna eta gizartean arteko lotura bat, aipamen bat, hor ikerketa hortan, gazteak euskaren estenatokian, badago nire ustez deskripzio oso grafiko bat, esate dute, gazte hauek iteutela euskerakin konektatu eta deskonektatu. Esate dutela, haide euskeraz, baina somatze dute olako arpegi txar bat, igual no conviene, eta aldatzen da berehala ez da garai bateko elkarrizketa, esan inan ez dakiz eta erdera eta euskera, ez da hori. Da, euskera zingo nuke, baina somatzen badet inkomodidade bat, arazoak ebitatzeko erderara noa, eta gero segun zein etorri bada euskerara berriro, eta da, konektatu eta deskonektatu bat, ez da. Esaten dute batzutan hori, ez? Gazten jokaera izaten dela
helduen gizartearen ispilu bat, ezta? Eta nik uste, konektatu, deskonektatu hori badala metafora polita, gaur egungo gazte askok EAEn, modu gordinago eta zailagoan Nafarroko hainbat zonaldetan eta iparralden gazte horiek ikusten duten euskerarekiko errealitatearekin, ezta? Hau da, bai, baino ez. Hau da, konekto, deskonekto, porque ikusten detena hori da. Ikusten detena da, bueno, gizarte bat, en teoria, euskaran alde dagona, baina la praktika, segun. Hau da, ETB bat, ETB bi gizarte bat. Hau da, bai, bi kanala dauzkagu, baina baliabide, euskeraren aldekoa dan entidade publiko batek baliabide gehien jartzen ditu gaztelaniaz. Eta elkonkiz. Claro, gaztea totuak ez dira. Osea, beraie badakite nun jartzen dan indarra gizarte honetan, eta orduan, pues bueno, si eso es lo que hay, pues amoldatzen naiz gizarte honetan, eta jokatzen dut horrela. Hau da, zer egin eta nola egin gizarte mailan hori baldin bada indartzen dana, pues gazteek gero ere jokatuko duten ikuste bide hortatik. Euskera zingo dut, niretzat errentagarria dan egoeretan, komenigarria dan egoeretan, epaitua ez nagon egoeretan. Nere euskera kamuts eta akatsdunarekin eta gaina ez dakat goierriko ez dakizer, pues bueno, balio diten lekutan, eta bestela ez detingo. Porque badaka beste tresna bat primeran funtzionatzen ditela, eta gaina inork ez nago epaitzen. Orduan, nik uste konektatu, deskonektatu hori, nahi metafora oso adierazgarria iruditzen zait. Osea, hori da ikusten dutena. Bai, bai. Harrigarria da Europa mailan euskeran alde hemen dagoen sustapena, eta bai, baliabideak batez ere. Baina erderare sustapena euskal erakundetatik oso handia da, Erderare sustapen aktiboa. Ez inertziaz dagoelako edo Espainian dagoelako, ez hemen erderaren aldeko sustapen oso handia egiten da. Orduan, euskaran egiten da, aldanean, komunidanean, sektore batzutan, Markel Olanok esaten zuen, sektorearekiko lankidetzan. Ez bera, problema. Euskara ulertzen dela sektore baten gai bat bezala, ez gizartearena. Praktikan, gero hitzak aldatu dizke, baina eske hori da, eta gazteak kontuatzen dira hortaz. Orduan, azkena, hori izango litzake idea, hau da, nik uste pentsatzeko garaian zer egin da nola egin, jarri behar gala iztunan lekudan, eta pentsatu behar ditugula praktika berriak edo aldaketak, iztun horri, interes personaletik errentagarri, komenigarri, egingo zaizkion praktikak. Eta bestela, alternatiba hortxe dauka. Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, Pablo. Eskerrik asko, orain zuen txanda da. Zuek galdera egin, iradokizunik, komentariorik, zerbait ekarri nahi izan eskero, gogoratu, altxa eskua, hortxe lankidea mikrofonoa, zerbait ikusi dut, baina altxatzen nahi izan kablen bate oso egiteko. Ez da ikusten oso ondo altxatzen baldin baduzue, baina bestela zaratatxoa egin. Eta gogoratu pantailan bestaldean ere, Zoom bitartez, zuen galderak egiteko aukera duzuela, bertan daude lankideak, beraie jaso eta niri pasatuko dizkidate. Besterik, zuek ez baldin baduzue, nik badut, Pablo, erronka asko dira eta oso interesgarria da gainera, iztuna erdian jarri eta ulertu, zein diren motivazioak, oso metafora, bintzat niri, oso argigarria egin zaitezan, nolako gizartea dugun bi kanaletan, aldi bereko itzulpena egiten dugun bezala, hautazko zera horretan. Asko dira erronkak, jokatu beharko bagenu, apustu egin beharko bagenu, karta baten alde zure ustez, nun dago gakoa? Jardunaldi hauetan, esaten ari gara, eskolak bakarrik ezin badu, zer gehiago egin dezakegu. Udalerri mailako sarea da bereiziki hemen ordezkatuta dagoena, lurralde hontan berehala sakonduko dugu ere. Karta bakar batera jokatu beharko bagenu, lehentasuna zure ustez, nun dago? Bueno, saiatu naiz, egia da klabe hainbat eman ditutela, ez da, baina ustez, batean laburtu behar bagenu, da
transformazio sozial hortarako, gizarte elebidu bat eukitzeko, eskola urtez urte jartzen ari dan oinarri hori, ikusita nahikoa ez dela osatzea. Eta osatzea esan nahi du, euskerazko praktika errealak hiztun hauentzat baliagarriak izango dianak, generatzea, sortzea, artikulatzea, amestea, hori da. Nire ustez, lan nagusia hori da. Hori egiten baldin bada, ETB bat, ETB bi, indarko relazioa gola jarriko baliz, hobeto, eta beste hobeto, eta komunikabideak, eta kultur konsumoa, ez da, bitzen pantalla eta mila gauza daude. Baina, nire ustez, klabe bat da, euskera oso bere bizitzan ez daukanari, aukera realak ematea egoteko, baina aukera sostengarrik ez paperan gainean oso ondo gehatzen dianak, eta gero hiztunari balio ez diotenak. Hori da, karo, esati asko zerrexagoa daitea, baina. Bai. Jakina, nik hori botatzeten ean da, nire ustez, norabide bat laneako, eta hori eztabaiatu iten da, eta proba iten da, baina nire ustez, nagusiki zerbaitian, gabezian nagusian, niretzako gaur egun, prozesu bezala, normalizazio prozesu bezala, hor dago. Eskerrik asko, ezakit galderarik dagoen, espaldin badago, Pablo, praktika egoki edo praktika bat bintzat. Egoki zuek baloratuko duzu, guri oso egokia iruditu zaigu, hori ikustera ere konbidatu nahi zaitut, egunotan alaxe egiten ari gara, gaiarekiko osagarritasuna nola bilatzearen eta ikusteko ere zertan ari garen, behin da berriz esaten ari garen bezala eskatozelako zerotik. Tek zero izeneko proiektua da, derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleekin egiten ari dena bikoizketa tailerra Barakaldon, eta berehala ikusiko dugu, bideo testigantza jasoko dugu, baina hori egin aurretik eskerrik asko esanez txalo egingo dugu mila esker benetan, hau guztiak hartzeagatik eta dengoa zen ikustera. Zer, trasteak.